etorria Gazta Musika Eskolako kontzertu urte bukaerako kontzertura. Badakizute prestatu dugula gogo handiz, disfrutatzeko, beraz, hala izan dadila.
kontzertua bukatzeko, ja aur guztiekin abesteko eta jotzeko bi abestitxo prestatu ditugu, bat Bizkarra saia, paperotxoa, korrontzi taldeko da izena. Eta bestea Gabi Gaiga. Iaz aurkeztu genuna batzuek agian ez duten entzun, baina nahiko exitosa izan zen, beraz, errepikatzera behiko.